dedikatore bat ez da. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senigeo, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiak altxu eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Indar gaitzazu jauna zure laguntzaz, garizumaren hasiera honetan bihotz berritzeari ekin dezaiogun, penitentziaren bidez etsai gaiztoari gogor egiteko. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Izun zaitezen digana bihotzez, balauez, negarrez eta saminez. Ura itxasuen bihotzak eta soinekoa. Izun zaitezen zonaren gana, zuen jamoikoaren gana. Bihotz bera eta errukitsua baita. Asaratzen zaila, erruki handikoa, eta berez zenbaietaz laguntzen dena. Nortaki ez horren itzuliko eta laguntuko. Eta ez utziko orain bereikapena eta eskaintza eta jaunaren gure jaundekoaren isuro garaia. Jo ezazuen mutazioen, adierazi horikoa balau, deienik batzarrera, bildu herria, bedekatu batzarra, bildu zaharrak eta ekarri gaztetxoak eta bularreko aurka. Atera bere semana eskondenari, emaztea eskon hori. Sarrera eta aldari bitartean, negarrerik ezatea paize, jaunaren zerbitzaileek, eta esan. Barka jauna, barka zureari, eta utzi lotxatan zure ondarea. Ez ezatela menperatu gentitik, ez ezatela esan agotzen. Non dute bada bere jaurekoa. Sorbekio jaunari bere lurralde eganako errukia, eta barka bezaio bere jauna besana. Zupeman jauna, arnaz berri, sortu eredan, bihotz garri, erroki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabe.
egia esan, horiek jaso dute bere saria. Zuk ordea, limosna ematerakoan, ez bezagaki zure ezkerrak eskuinak egiten duena. Zure limosna ezkutuan egitari, eta ezkutuen ikusten duen zure aitak emango dizu saria. Otoitz egiterakoan, ez egin itxurazaleak bezala. Horiek sinagogetan eta enparantzara ertzetan zutik otoitz egin zale agertzen gaitira. Gizonen ikusgarri. Egia esan, horiek jaso dute bere saria. Zu ordea, otoitz egiterakoan, saz daitez zurean, itxi atea, eta egiozu otoitz ezkutuan dagoen zure aitari, eta ezkutuan ikusten duen zure aitak emango dizu saria. Ara duzunean, ez ikini aurpegirunik itxurazaleek bezala, arteria zapatu egiten baitute olagoek, araurik gaudela ingurukoei adierazten gaiez. Egia esan, horiek jaso dute bere saria. Zuk ordea, ara duzunean,
tausak, beraz, kopeta ukitu gabe, eta hitzak esaten ditugunak, esan gabe danak isil-isilik, banan-banan, pasatu eta buru gainean botako dizuet austerrea. Beti halako penitentzia eta damua eta baita ere gogoratuz hauts berala. Bi gauza horiek esaten dira normalean bihotz berri zaitez eta sinistu berri honak alde batetik eta bestetik hauts zera eta hauts bihurtuko zera. Jainko jauna, ez duzu pekatariaren heriotzarik nahi, bihotz berritzea baizik. Entzun bihotzonez gure otoitzak eta berinkatu ezazu gure buruetan ipiniko dugun hauts hau. Badakigu hauts gerala eta hauts bihurtuko. Emaiguzu Garizumako ekintza berezien bidez gure pekatuen barkamena. Hinen artetik piztuden zure semearen antzera bizi berria iritsi dezagun. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. astean opari hau eskaintzen dizugu jauna eta otoitz egiten, maitasunezko ekintzek eta gure penitentziek lagun dezaigutela gure buruaren jabe izaten, gure pekatuetatik garbituta bihotzez ospa dezagun zure semearen ekaldia, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Goki da bai eta zuzen on nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu.
jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure federunak, harimak garbiturik, zuri esker pozez doaz urtero, pazko maitasun misterioetara, gehiago otoitz eginez eta elkar maiteago izanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jainko semeen grazia betera hel daitezen. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abestu dio. Kanta ezagun aingeruekin, zeruko kanta ederena, santua, santu, santua zera, kangoiko gure jaunorena. Zeru da lurra goresten dute, goresten zure egalmena. Osana zuri zeruko horietan, osana da goraumena, bedeinkatua orain gabeki, gure gana datorrena. Osana zuri zeruko horietan, osana da goraumena, bedeinkatua orain gabeki, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkiztu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere ogegarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu dituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Maria Pilar, eta hildako guztiak arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Toatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zegoetan zena, santu izan zure izena, etorredi zure errenua, egiredi zure nahiak zeruan bezala lurrean ere, emaitu zuen horretako dira,
jauna, gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan. Zure errukiak eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, ez dut esana da apostoluei pakea uzten bizuen nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea ekarri. Hangoikoaren mikrotsa, zuk Una hemen hangoikoaren mikrotsauna munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren mainatuak. Egin dezagun otoitz. Hartu degun sakramentuak, jauna, zure gogoko egin ditzala gure barauak, eta guretzat osasungarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Erika zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean. Egizuzu Maria, ez gaitezen galdu.